Gaur abenduaren 3 da, Euskararen nazioarteko eguna, eta urtero adierazpen bat adosten dugu alderdi guztien artean, eta adierazpenaren irakurketari ekiten diogu, eta gonbidatzen ditugu ere bai herriko ikastetxeak, AEK, Udal Euskaltegia, eta gero ere bai Euskara bultzatzen duten komertzioi eta merkatariei sari bana ematen diegu. Orduan etorri dira ikastetxe guztietako ikasleek, beraiek prestatu duten testua edo adierazpena irakurri dute, eta gero Aldama arraindegiari eta Jana Ilapaindegiari sari banatu diegu ere bai, izan dugu gurekin ere Noelia, bera eginez egineko elkartearen ordezkaria da, eta aprobetxatu aniztasun funtzionalaren eguna ere gaur badela, bera gonbidatu dugu, eta ja bukaeran alderdi desberdinetako ordezkariek adierazpenaren irakurketari ekin diogu.